Kaixo, bidalketa honetan egin beharko da adimen artifiziala erabili prozesu sortzaileetarako. Egin behar dena da adimen artifiziala nola erabili daiteken, zikloko espezialari lotutako ideiak sortzeko. Gure kasuan ibiliko dugu erronka bat sortzeko, txapa almazen bat behar dut tailerren, ordenatu ukitzeko txapa hauek, eta hortako erabiliko du, izango dio proposamen ezberdinak egiteko. Orduan, idirren sorrerako berariazko prontak nola idatzi erakutsiz, erreminte ezberdinen erabilera adibideak, eta proposamen balorazioa nola egin erakutsiz. Orduan, erabilituen erremintak die ChatGPT alde batetik, beste batetik Perplexity, eta azkeni Googleen Gemini erabilio. Orduan, hasiko ea ChatGPTekin, da nahi prompt berdina jarri dut, beguno, soldadura eta galdera entzuk irakasle naiz, eta ikaislekin erronka bat nahi eten, esaten diet, ze txapan nolako dien, bat metro bider 2 metroko, eta ze lodiratako dien, bai? Hauek izango die, lau txapa lodira ezberdina altzeiruzkoak, eta gero nahi baita altzeiru erdulik gaitza eta aluminioentzako apal edo kajoi bat eitea. Orduan esaten dut, danea 6 leku beharko ditutela. Eta ikeit, diseinu bat oso ondo duna, baina esaten diot, ikasleekin lan egin behar dutenez, eta beraiek aukera ezberdinak izkaten, esaten lau proposamen ezberdinak nituzke beraien planoekin. Jartzen dit, lau proposamen ezberdinak egitela, baina ikasleek kaden garatu ditzakete gero, bai ez ditzen plano. Etxeit, neurri orokorra proposamen guztietan, izango dira zabalera 2 metro, sakonera 1000, eta altuera 1000 inguru, bai. Orduan, lehenengo proposamena apal inklinatu sinplea, segurun eta sendoena, eta egiten di gutxi gara berako zea bat, dibujo bat, aurreko biztan nola izango zen, ze ezaugarri tekniko dauzken. Bigarren proposena, kajoi ateragarri industrialak, 6 kajoi horizontal, izango zen aurreratatze erabilko zinak, kajoi gidari, erabilko zinen rodamentu batzuk edo, rak vertikala, izango zala antzekoa, baino horizontalen partez vertikalen, eta azkeneka izango zen, sistema molgarra 2 bloke independiente, bai. Honek leku asko hartuko zituen tailerren, orduan aukera hau ez dugu erabiliko. Bai, eta gero jartzen, nahi baduzu urrengo pausua izan daiteke, proposamen bat egitea aukeratu eta material zehatza zerrenda zehatz bat egiteko, bai, kalkulo mekaniko sinpleak egitea, erdimailako zikloan ez kalkulu mekaniko hauek ez ditu egiten, orduan esaten dugu, aukerauko dugu adibidez 3. aukera, eta horren material zerrenda zehatza egiteko, ze material beharko genuen egiteko, bai. Orduan egiten ditu oinarrizko diseinue, egitura nagusien nola konstruitu beharko zen, barne zatitzaileak nola egin, beko euskarri nola egin, atzeko indartzea, loturak nola zeain, isu estimazioare egiten dit, oso ondo dago, eta gero ikasleek ze erronko giko zen, bai. Gero nahi badet, guendik segi egiten di, bai. Nahi bali made galdera gehiago almodezket, edo zehortze gehiago zehaztu nahi bat. ChatGPT aukera oso ondo dago, bakarrik bari. Plano ez ditela egiten, bakarrik egitizkitela, holako marrazki simple batzuk, gutxi gora bera nondik noa dijon almazena ikusteko. Perplexitykene berdin indez, hartu dio prompt berdine, eta egiten diten hasiera da hasierako zea, planteamentu bat, eta honaiek gero berdin esaten, lau proposapen nahiko lintuzela, ikaslei zaiteko, ikaslei beraiek eztabaidatzeko, eta horren arabera erabakitzeko. Bai, izkenen prompten garrantzitsua da esan deuna. Aurreko puntun esan genuen bezala, zehaztasun ezer nahi deten, noako dan, bai, soldadura eta galdera entzeko ikasle bat, o irakaslea, tailerrako behar dula, bat metro eta 2 metroko txapak, eta ze lodiratako dien, eta zenbat leku beharko gainuzten, bale? Eta gain esan diot lau iteko, berdin, ikasleek aukera ezberdinak egin ditzaten, bai? Eta hemen plano guztitu egiten da, eta esaten dio, gero, ideia da, gero zuk ikasle zehaztasun handiago planoak egitea. Bai, orduan, hemen egiten digu lehen bezala, ChatGPTek bezala, egiten digu irudi batzuk, ikus ezagun gutxi gora berako bat, bai, nola izango zien.
Bai, eta honek aukera ondo zaiten ditu, eta gero hemen ematen digu beize aukera, bai. Nahi baduzu gehiago zehaztu, bai, orduan. Proiektu horiek egiteko ze tresna beharko genituzten galdetzen dio. Bai, eta hemen zehazten digu, ze produktu beharko genituzten, metroa, metalezko erregela, eskuadra, ze herramienta beharko genituzten, mozketako tresnak tailerren arabera, bai. Zerra, zizaia eta olako, bai. Ze soldore ekipo beharko genuken. Bale, behize galdetuko diegu, baina ez dut uste hirugarren aukeraren plano zehatzak nahiko nituzke. Bai, eta ez digu nahi juten bezalako plano guztigu ez dituen, bai. Eken ditu ezkenen plano simple batzuk, dibujo simple batzuk, baina tailerrea sartzeko beharra dinako zehaztasuneko planoik ez dut egiten. Gero bai, egiten do materialen lista, nola lotu eta lako gozak egiten ditu, baina nik ni beharko nituen zehaztasunekin ez. Orduan, hirugarren bat proba dut, hirugarrena da Googleen Gemini, eta hemen berdine, sartu dut prompt berdine, egiten dit lista, nolako izango zen, eta hemen egiten dut berdine. Lau proposamen ezberdin nahiko nituzke, beraien planoekin. Aizkenen, hiruetan egiten ditena da, antzeko, hiru aplikazioetan, hiru adimen artifizialeko aplikazioetan egiten ditena da, antzeko aukerak presentatzen dizkit, eta gero ematen dizki beste aukerak, baina ez di zehazten meditatzen plano industrialak ez dizki lortzen. Hemen jarriko diot, hirugarren aukeraren plano zehatzak egin iezaz. Bai, eskema orokor bat egiten do, ze material erabili, plano detaiatu jarri egiten do, baina ez du zaiten, bai. Orduan, hiruetan lortzen dugu ideia orokor bat egitekoa, baina behar dituen planoketa hori ez genu lortuko. Bai, esan dakoa, prontan garrantzi ez, ze behar den zehaztea ondo, bezkenen txapa almazema behar dugula, txapa horik nolako ze tamainatako dien adiraziz, ze espesoretako, ze txapa desberdin erabiliko dituen, eta hori da garrantzitsuna, eta gero hori aukera desberdinek eskau dio, gero izkenen irakaslek o ikaslek erabaki dezaten zein dan beraientzako egokina, bai, eta danak egiten duena da, hiru adimen artifizialeko aplikazio, bai ChatGPT, bai Perplexity eta bai Geminik, konparaketa bat egiten du, ikasle konpara dezaten, zailtasun maila zein auken errezago zailagoa, material beharren arabera, segurtasuna horren araberakoa, bale? Izango da, nire sigarren B-bidalketa.